Igandean eutan, martxoak 11, Japoniako Fukushima daitziko lau erreaktore atomiko ondatu zituen istripu larria gertatu zenetik, urte bat beteko da. Erreaktore nuklear horiek, hain hilabeteetan zehar izuritako radioaktibitate kopuru handiek, gizakion osasunean eta ingurugiroan egindako kalteak oraindik ere ez dira ondo ezagutzen. Askatutako radioaktibitatea gutxienez, Txernobilen askatutakoaren 20% dela egiaztatu dute. Eta jakina denez, Txernobilen milaka hildako eta milaka milioiko eurotako kalte materialak egon ziren. Egunotan, Alderdi Popularraren Industria Ministro berriak, bere alderdiak hartutako erabaki politiko eta sozialekin bat eginez, Garoñako zentral nuklearraren bizitza 2019-raino luzatzeko asmoa azaldu du. 2013-rako aurreikusita zegoen itxiera bertan bera utziz. Gobernu berriak energia nuklearraren kontseiluari, CSN-ari zentralaren inguruko txosten bat egiteko agindu zion. Eta txosten honek Garoñaren bizitza luzatzeko arazorik ez dagoela esaten du. Guk txosten honen balioa zalantzatan jartzen dugu, kontseilu honen objektibotasun esagatik. Honekin batera gogorarazi nahi dizuegu 2009-ko dekretutik ona egin beharreko berrikuntzen 125% baino gutxiago egin dituztela. Eta honengatik gure salaketa bikoitza da. Alde batetik, azkenengo hiru urteetan CSN-ak zentralaren gainean izan duen kontroleza eta beste aldetik zentralaren egoera onargarritzat hartzea. Garoñan akatz eta anomalia ugari eman eta ematen ari direnak. Gainera, ez dugu ahaztu behar Europako Batzordeak zentralari egindako estres proben emaitzak oraindik aztertzen ari dituela. Hau guztiagatik CSN-ari egindako txostena zuzentzeko eskatzen diogu eta bide batez ebaluazio berri bat egita eskatzen dugu. Oraingo honetan Zorrotza eta Sakon. Santa Maria de Garoña zentral nuklearra Burgosen dago, Tobalinako haranean, Euskal Herretik kilometro gutxitara, eta 1971an Frankok zabaldu zuen. Garoña, Espainiako zentral nuklear zaharrena da, eta lehenengo belaunaldeko zentral nuklearren artean, bera da martxan jarraitzen duen bakarra. Euskal Gizarteak eta bere instituzioek, Garoñako zentral nuklearra iztearen aldeko jarrera, azaldu dute behin baino gehiagotan. Garoña zaharkitutako zentral nuklearra da, ez da beharrezkoa, arriskutsua da eta ezpaldetik amortizatuta dago. Agustiagatik, Bizkaiko herritar guztiak martxoaren 10ean, larunbata, Garoñaren itxiera eskatzeko manifestazioan parte hartzera animatu nahi ditu. Decir también que Alemania, por ejemplo, una vez ocurrido el accidente de Fukushima, pues ha decidido cerrar las 7 centrales más antiguas, más o menos de la edad de Garoña o así, y las otras 10 que quedan las va a cerrar de aquí al 2021, y a la vez va a hacer una apuesta muy fuerte por las centrales, por las energías renovables, ¿no? Entonces, pensamos que eso es lo que eso sí que es pues sacar conclusiones del accidente de Fukushima y no lo que está haciendo el PP, ¿no? En el 2004 y en el 2008 dijo que iba a cerrar las centrales nucleares a cumplir 40 años en su programa electoral y luego pues no lo ha hecho, ¿no? Porque el año pasado Garoña llegó a los 40 años de vida y el PSOE pues dejó la decisión para 2013, o sea, para el próximo gobierno, y es lo que está haciendo el PP ahora, ¿no? Pues hacer lo que le parezca mejor, ¿no? Entonces, bastante responsabilidad de lo que está pasando la tiene el PSOE, ¿no?